Aupa, Save the Children. Gaur, entsalada oilaskoarekin prestatuko dugu. Hauek dira entsaladaren osagaiak: zintzotasuna, olioa, ozpina, errespetua, gatza, letxuga, tomateak, artoa, azenarioa, azeitunak eta duintasuna oilaskoa. Orain zartagin batean botatzen dugu zintzotasuna, olioa. Orain duintasuna, oilaskoa botatzen dugu zartaginean. Orain, oilaskoa eginda dagoenean, artoa, azenarioa eta tomateak bota behar ditugu entsalada egiteko. Gero olioak eta letxuga bota behar ditugu. Zintzotasuna, olioa, ozpina eta errespetua gatza bota behar ditugu entsalada prestatzeko. Oilaskoa zatituta bota behar dugu entsalada guztiz osatzeko. Hau izan da gure platerra. Espero dugu pertsona gehiagorik bere etxea ustea behar izatea.